Asko kexeita daude edo geldi, nire txoriek ez dute egan egiten, lagun batek esan zean hori, pájaros con colesterol. Kolesterola daukaten nire txoriek. Please could you turn around, drop your dress on the ground, step up here, stand right there. Txikitan beti etxean marrazte egin digu, nik uste eta guztiak bezala. Lanean nengola, publizitatean, agentzia batean egon, eta erakutsi ditu marrazka batzuk elkarren. Horrela, erakutsi ditu, konstruitzaien, eta testu liburu bat egin nuen, gero beste bat, gero horrela, pixkanaka nik aldi berean ze egiten nuen lana agentzian. Eta egun batean agentzia, beste batean joan nintzen, hitz egin zen, nik oso pozik gelditu nintzen, esan zigutenean, hitz egin behar dugu agentzia, ondaino gaude, eta esan, bale, nik badakit zer egingo dudan. Cause if you do, we may not capture you where we want. Bazarrena hau da, eta bat iotorlako, zain zaitarko. Ja ez urtekoa da, 2006, eta bat dirudi 2006 hor dagoela, baina netzat da 2006. Eta ezakit, liburu honekin badut, horrendi gustatzen zait liburua. Eta, honekin hori emaziaten Euskadi Saria, eta hau da, uste gehien gustatzen zaren liburua, nik egindakoa. Hau. Eta hau bai izan zala, testo bat eman horrelako parrafo bat, eta egin Kurtazarren testoa, eta bai izan zela zer egiten dut honekin. Baina jarri nintzen, eta oso ondo pasa nun, asko esfrutatu nun, eta dakit. Igual ezakit hemenik 2 urtera edo zer pensatuko dudan. Baina horrengo... Badaude ilustratzaile batzuk asko gustatzen zaizkidan. Badago emakume bat, Elizabeth Zwerger, asko gustatzen zaidana, edo Azurrakam, da inglesa, joan den, orain dela 2 mendeko, 1887koa. Gauza asko, baina ez bakarrik ilustratzaileak, ere denetatik, ezakit, pintoreak edo kaletik zoazela eta ezakit zer ikusten duzu, eske hori, gauza gehienak nik uste jakin gabe, ez dira konstienteak, hor dituzu, gustatzen zaizu, eta hor nun baitatzen dira askotan. Eta inor ez da hasten zerotik. Zu marrazten ari bat zera, edo zer gauza egiten zu zera. Eta hori agertu gara zu zerana, hori uste nik itxinez. Nik horrelako zerbait egin ere, zola resistentzia esanean. Eta hemen daude gauza batzu, gauzan irakusketa bat egin zutena Madrilen, nik ez dut ikusi. Eta, zen badaude, denetatik dago baina, gauza batzu, gustatuko ditzaik horrelako zerbait egitea. Baina maniak horrela bakiko ditut asko, Gero hasiko jo, hau eta bai, baditut. Baina beltzarena fijo, beltza ez dut gustatzen. Baina beste gauza dira estetika kontuak, edo estetika edo lepoak zabalak izan badira, ez dakit, solidoak behar ditut.
ez dakit nola esplikatu. Ondo jarrita, lepoa ematen didana da, segurtasuna edo berekuan daudela, ez dakit nola esplikatu, baina hori gertatzen zait. Lurrean dauden nire pertsonaiak uste dut. Eta gero oso oinak oso txikia dituzte, baina ez dira erortzen. Put it in a paper bag label. Pieces of string too small to use. Pieces of string too small to use. But her autumn leaves are now the dust, and those summer winds did blow her hair. But now she's pieces of string too small to use. Nik egiten dudana, bestea berdin zait. Ez dakit, nik ez dut umeentzat marrazten. Ez dut inorentzat marrazten, nik niretzat marrazten dut. Bestea ezingo nuke, nik uste bestea imposiblea da. Nik uste zuk egiten dezuna gustora egiten baezu eta zu pozik bat zaude edo sentitzen dezuna egiten baezu hori ondo doa da. Bruto erik ez ukitzea, nahi dudan bezala bizitzea, gustatzen zaidana egitea. Ez eta hori da impagable. Have you known